Carmel, zu prest zaude, ez da? Eta Ander bebai, bale, astera goiatze. Kaixo atzalde on danoi. Udaleko gaurko osoko bilkura hasiko dugu. Aldez aurretik eskatu nahiko nuke mozioa, bozamalekin hitz egin eta ostian, Palestinaren inguruko mozioa lehenengo bozkatzen den puntua izatea, beti be ezitxoitzeko daukagun osoko bilkura osoa. Orduen, Ana, ondo datorkizu irakurri mozioa, da mozioa Palestinaren ingurukoa, Arrasateko mugimendu feministak aurkeztutakoa. Zazpi hilabete igaro ondoren, Israelek Gazako eta Zisjordaniako auzoetan, eskoletan, errefuxiatu guneetan, ospitaletan, unibertsitateetan eta ambulantzietan bonbardaketak eta limiterik gabeko masakreak egiten jarraitzen du. Aldi horretan, nazioarteko zigor auzitegiko fiskalak gerra kriminengatik ikerketak abiatu zituen, eta giza eskubideen aldeko erakundeek eta Nazio Batuetako agentziek premiazkoa duten nazioarteko komunitateak premiazko neurriak hartzea sarraski hori geldiarazteko. Horri dagokionez, abenduaren 29an Hego Afrikak Israel genozidioagatik salatu zuen nazioarteko justizia gortean. Hilabete beranduago, auzitegi berak ebatzia eman zuen eta Israeli genozidioa saihesteko agindu zion. Eta ebatzi horretan aitortu zen gertatzen ari dena herri palestinarraren aurkako genozidioa dela. Era berean eta geroago Amnistia Internazionalak dio Israelek ez duela betetzen genozidioa saihesteko agintzen duen nazioarteko gortearen epaia. Gazara laguntza humanitario egokia iristen uzten ez duelako. 2023ko urriaren 7tik orain arte, 35.000 pertsona baino gehiago hil dituzte Gazan. Erdiak haurrak. Save the Childrenek salatu duenez, haurren heriotza gehiago izaten ari da Gazako zerrendan azken hilabeteotan 2019tik munduko gatazka guztietan baino. Erakunde horren arabera, haur bat 10 minuturo hiltzen da Gazan. Genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioaren lehenengo artikuluak Espainiako estatua sinatzailea duenak estatuak behartzen ditu gizateriaren aurkako mota horretako krimenak prebenitzeko eta zigortzeko neurriak hartzera. Gogora dezagun gainera, genozidio hori herri palestinar baten aurka egiten dela. Amnesty Internationalek eta Human Rights Watchek salatzen duten bezala, hamarkadak daramatzan herri palestinar baten aurka. Armak enbargatzea ezinbesteko urratsa da norabide horretan, eta betebehar morala ez ezik legezkoa ere bada. Espainiako esparru juridikoan jasotzen den bezala. Izan ere, debekatu egiten da armak saltzea gatazkan dauden herrialdeei edo giza eskubideen urraketa handiak dituzten herrialdeei. Hauek dira arauak. 53/2007 legea, abenduaren 28koa, defentsarako eta erabilera bikoitzeko materialaren kanpo merkataritzaren kontrolari buruzkoa. 2. Armen merkataritzari buruzko tratatua. Espainiak 2014ko martxoaren 17an berretsia. 3. 2008ko jarrera bateratua, 954 aspe 2008ko abenduaren 8koa teknologia eta ekipo militarren esportazioa kontrolatzeko arau komunak zehazten dituena. Arretik ere, antzeko erabakiak hartu izan ditu Espainiako gobernuak. Hala nola, Libian 2011an armen salmenta etetea PSOE agintean zela, edo istiluen aurkako materialaren salmenta Venezuelan. 2014ko abuztuan, Israeli armak saltzeko aldi baterako etenaldiaren aurrekaria ere badugu. Data horretan, Mariano Rajoy presidente zela, Israelek 1205 pertsona palestinar hil zituen Gazan, horietatik 538 haurra. Garai hartan, arma enbargoa justifikatuta bazegoen, gaur egun ezinbestekoa da. Garrantzitsua da arma enbargoa bi norabideetan ulertzea. Hau da, Israeli armamentua eta segurtasun teknologia saltzea eta erostea debekatu behar zaio. Espainiak saltzen dituenak baino askoz arma gehiago erosten dizkio Israeli. Israelek Palestina erabiltzen du, batez ere Gazako zerrenda, esperimentazio eremu gisa, arma berriak eta errepresio metodoak probatzeko, eta gero esportatu egiten ditu, munduko biztanleria zibilaren aurka erabiltzeko. Produktu horiek borrokan frogatutako gisa iragartzen dira, eta hori bario erantzi bat bihurtu da segurtasunaren eta nazioarteko defentsaren merkatuan. Israelek sustatzen duena da
borrokan probatua da, eta Palestinako populazio zibilari buruz probatu diren produktuei egiten die erreferentzia. Genozidio batek kontuak eman beharko lituzke, eta ez etekin ekonomikoak. Espainiako estatuko gobernuek ezezik, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta tokiko administrazioek ere mundu osoan bakea mantentzen eta giza eskubideak errespetatzen laguntzeko erantzunkizuna eta bete beharra dute. Eta horretarako, Israelek Palestinako herriaren aurka egiten dituen krimen sistematikoen aurrean duen zigorgabetasuna amaitu behar da. Giza eskubideak betetzen direla ziurtatzea administrazioaren maila guztietara edatzen den bete beharra da. Hala nola, Israelgo enpresa konplizeetan inbertsio publikoa kontrolatzea. Egia da, estatuetako eta lurraldeetako gobernuek zerregin garrantzitsua dutela giza eskubideen sustapenean eta babesean, baina tokiko gobernuen abanguardian egon behar dute eta pertsona guztientzako giza eskubideen errespetua bermatu behar dute. Horregatik guztiagatik Arrasateko udalak erabaki du. Palestinan berehalako su-etena eskatzea eta gobernuari eskatzea Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartu eta emango dela ziurtatzea, beti ere langile humanitarioen babesa bermatuz. Biztanleria zibilaren aurkako eraso guztiak salatzea eta nazioarteko eskubide humanitarioekiko eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearekiko errespetua eskatzea. NBek gerra, krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak, genozidio eta apartheida barne, amaitzeko eta zigortzeko behar dituen mekanismoak aktibatuz. Onartzea okupazio koloniala eta apartheida direla gatazkaren egiturazko arrazoiak eta nazioarteko komunitateak nazio batuen ebazpenak eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidea bete behar dituela, bake justu eta iraunkorra eraikitzeko berme gisa. Israelgo gobernuarekin harreman instituzional guztiak etetea behin betiko su-etena izan arte. Palestinako herriaren giza eskubideak bermatu arte eta Israelek nazioarteko zuzenbidea eta nazio batuen ebazpenak bete arte. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatzea, udalenetatik egiten ditugun bezala, Espainiako gobernuari exigi diezaiotela, estatuko esparru juridikoan ezarritako betebeharrak bete ditzala eta Israeli norabide biko baitura militarra ezar diezaiola. Bai eta Israelekin lankidetza militarreko eta segurtasuneko programa guztiak bertan bera utz ditzala ere, Palestinako herriaren eskubideak errespetatu arte. Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari eta Espainiako gobernuari Gazako zerrendaren aurkako bonbardaketak eta setioak gelditzeko behar diren neurri diplomatiko guztiak har ditzatela eskatzea. Israelgo gobernuaren eta haren arduradunen aurkako zigor programa barne eta Israelgo estatuarekin harreman diplomatikoak etetea, nazioarteko zuzenbidea eta nazio batuen ebazpenak bete arte. Batek hitzartu nahi du? Ander Garai. Bai, arratsaldeon. Maikideok, bertaratu zareten guztioi atzaldeon. Mozioak dioen moduan, 7 hilabete baino gehiago pasatu diez Israel Gazaren aurkako erasoak hasi zituenetik. Zalantzari gabe gaitzesten dugu Israelek Gazaren aurka hasi duen eraso krudel eta gupidagabea. Estatu demokratiko batek ezin du jokatu Israel jokatzen ari den moduan, eta ezin du halako estatu terrorismorik egin. Gure gaitzespenik irmoena Netanyahuren gobernu estremistari. Palestinarrei oinarrizko eskubide politikoak eta humanitarioak ukatzen dizkieten muturreko eskuindar eta ultraeskuindarrek osatua. Onartezina eta gaitzesgarria da Palestinarrentzako biziraupenerako oinarrizko hornidurak, ura, elektrizitatea, elikagaiak, osasun materiala blokeatzea. Besteak beste, benetako hondamendi humanitarioa eragiten ari baitira. Onartezinak dira, halaber, herritarren nahitaezko desplazamentuak eta Gazatik kanporatzea. Israelek Zisjordanian duen asentamendu politika ere gaitzesgarria da. Legez kanpokoak baitira eta eremu hori lurralde okupatu bihurtzen bai dute. Netanyahuren gobernu erakusten ari den jarreraren aurrean beharrezkoak diren zigorrak dekretatzearen alde gaude. Nazioarteko zuzenbide eta zuzenbide humanitaria urratzeaz gain, nazioarteko komunitateak egiten dituen apelazioei entzungor egiten dielako. Zigorrak neurrizkoak izan behar dira eta ez estremismoak aupatzeko zigorrak.
Gure gaitzespenik irmoena ere, joan den urriaren 7an Hamasek Israelen eta Israelgo gizarte zibilaren aurka egindako eraso terrorista bortitzari. 1.200 biktima baino gehiago eragin zituena. Eskatzen dugu Hamasek bahituta dituen israeldar guztiak askatzea. Uste dugu indarkeria mota guztia gaitzetsi behar direla. Erantzuna hitzen bidez izan behar da, eta inoiz ez indarkeriaren bidetik. Israel egiten ari den sarrazkia guztiz gaitzesten dugun moduan, eta suetena eskatzen diogun moduan, Hamasek Israelgo gizarte zilaren aurka egindako eraso bortitzere gaitzesten dugu, eta eskatzen diogu bahitu guztiak aske utzi ditala. Bizitza erdian jartzea nahi dugu, hitzetatik haratago joan, baina inoiz ez indarkeriaren bitartez. Gizakia erdian jarri behar dugulako. Aipatutako guztia gaitzik eta mozioarekin bere zati handi batekin ados egon dabe bai uste dugu osatu gabe dagoela eta horregaitzik abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Kepa Ortega. Atzalde ondan hoi, ni askoz be motzago parte hartuko dut. Mozio honetan aitatzen den guztiari ezer gutxi dago gehitzeko. Beraz, eskaerarekin bat egiten dugu eta gu noski alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eba, Uin. Bai, nire partetik eskerrak ematea mugimendu feministari mozio hau aurkezteagatik eta etortzeagatik plenora. Kontzentrazio askotan egon gara plazan, baina oso garrantzitsua da gai hauek plenoan ere egotea. Egia da ez daukagula kompetentzia askorik, ez, gai honetan, baina mozioak esaten duen bezala administrazioek mundu osoan bakean mantentze eta giza eskubideak errespetatzen laguntzeko erantzunkizuna eta betebeharra ere daukagu, beraz gure aldetik zalantari gabe alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bueno, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak, 12 baiezko eta 7 abstentzio. onartua gelditzen da. Eskerrik asko etortzearren, mila esker. Pasatuko gara, orain udaletxeko osoko bilkura da lehenengoko puntutik, aktarekin hasiko gara, 2024ko maiatzaren 7ko bilkurari dagokien akta laburra eta 2024ko maiatzaren 13ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Onartuta gelditzen da. 2. Ikasturteko tasei dagozkien ordenantza fiskalen aldaketa onartzea. Indarrean dagoen legediaren babesean, Ogasun Batzordeak ordenantza fiskalak aztertu ondoren, 2024-25 ikasturteko zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak aldatzeko espedientea onartzea proposatzen die udaleko osoko bilkurari. Bat, behin-behineko onartzea 2024-25 urteko zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasak aldatzeko espedientea, zeinaren ezaugarri nagusiak ondorengoak diren. Kirol ikastaroko tarifak, udal euskaltegi zerbitzuko tarifak eta ingurumen hezkuntzari buruzko jarduera tarifak 3% igotzea 2024ko irailaren 1 aurrera. 2. Jendaurrean erakustea, espedientea egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten interesdunek. Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita 30 egun balioduneko epean. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin-behineko akordioaren kontra, behin betiko onartutzat joko dira. Hitzartzeak. Aritz Murua. Bai, arratsaldun guztioi. En sí la subida es mínima, pero no estamos de acuerdo con la subida. El ayuntamiento consta de recursos propios suficientes sin adjudicar a ningún nuevo proyecto para mejorar la financiación del curso escolar, sin tener que recurrir a la subida de impuestos, con lo cual nuestro voto será en contra. Ondo, eskerrik asko. Beste hitzartzerik? Ander Garai. Bai, eskerrik asko.
Bueno, gaurkoan udal gobernuak ikasturteko tasa eta zerge 3% igoera bat proposatzen dau. Eta gu ez gazadoz, eta arroz ez gazelako aurkeztu dugu osoko zuzenketa bat. Gure proposamena osoko zuzenketa hortan da ez aplikatzia inungo igoerarik. Eta arrazoi ezberdinak daz, baina 3 nabarmendu nahi ditut. Alde batetik, udalaren egoera ekonomikoa, zero egoera amgaz, ezin hobea da daukon egoera udalak. Bigarrena, 2003 urtetik izisa 13 milioi eurotako soberakin badauko udalak, zero egoeran egon da, gainera aurrek urtetik 13 milioi euro gehitu aljako aurtengo presupuestuari. Eta hirugarrena, zerbitzu publikoak gure ustez ez diez autofinantziatuak izan behar. Zerbitzu publikoak diez herritarrei ematen jakien zerbitzu batzuk, eta ulertzen dugu defizitarizuak izetia. Gaur proposatzen dauen udalak, da, zorrik ez daukon udal batek, eta aurreko urtetik 13 milioi eurotako soberakina daukon udal batek, herritar danei, 3% igotzia ikasturteko tasak. Gure ustez ez da ez justua, ez ulergarrisa, eta onargarrisa bez. Eta ez da ulergarrisa, guretzako, eta gutxiago abenduaren 20ko plenuan, ezpeletan jaunak esandako hitz batzuk bebai ekarritza gainera, zeulertzen dut, erabilizauen hitzekin, bebai demostratzen dauela, ez tala beharrezkoa. Eta esan zauen, orduan, 2024ko aurrekontuak onartzeko puntuan gabizen, udalak, gaitasun finantzario nahikoa zaukola, datozen erronkei aurre itzeko. Horrek ez dien nire hitzak, diez ezpeletaren hitzak, oindala 6 hilabeteko plenuan. Orduan, horregaitzik behon dion, ulergaitza ikusten dugu igoera hau aplikatzia. Udal batza hontan, behin baino gehiagotan komentau da, azkenengo urtietan, nik uste ordenantza fiskalen gainean hitz egiten gauenean, bereziki, zerbitzuen orekaren gainean. Baina guk uste dugu, zerbitzua ez da laban-amanan begiratu behar den gauza bat. Begiratu bida, nahikotasun finantzaria udal osoarena. Ez bakarrik zerbitzu bakoitzak oreka mantentzen dabien, ero ez zerbitzu publikoak diezen denean, inoiz ez dielako orekatuak izango. Eta udalaren egoera finantzarioa bere osatzuzunean begiratzen badugu, nahikotasun finantzarioari begiratzen badotzagu, uste dugu arrasateko udalak badaukola nahikoa. Guk horrela uste dugu, eta gobernuko ogasun zinegotziak abenduan esandako hitzen arabera bai, ulertzen dugu horrela dela. Orduan, lehen esan duten moduan, 13 milioi eurotako soberakin bat eukita. Udalak bere egunerokotasunean. Sarrera nahikoa eukita, oreka finantzaria bat eukitzeko. Ba ez dugu ikusten, ez dugu logikotzat hartzen, 3% igoera hau ez. Ze, oin, 3% bat igotzia proposatzen daue, baina urrian, 4% eta 5% arteko igoerak. Egon zien, orduan, ulertzen dugu, ja ez dala momentuko erabaki bat, baizik eta da modus operandi bat. Zergak igo eta igo. Berdin dut zozelan dauen situazioa. Igo eta igo. Behin eta berriz. Karo, onartzen dugu ikasturteko tasak, urrian iritsiko da plenontara berriz urtero bezala ordenantza fiskalen gaineko eztabaida, berriz proposatuko dugu gobernuak igotzia. Ba, seguramente bai. Esan duten moduan ja da modus operandi bat. Igo eta igo. Eskusa, kapeia igo dala. Baina azkenian igotzen jako herritar guztiei. Eta puntu hontan, geratu nahi dut, berriro hemerotekara jungonaz, plenua prestatzen nabilenian, hemerotekan berriro ezpeleta jaunaren hitz batzuk, kasu hontan 2019ko urrikuak, gu gobernuan gingo zenian, eta bera oposizioan, eta esan zauen esaldi bat irakurri bihot hitzez hitz.
ordenantza fiskalen gaineko diskurso baten gabitzen, bertan proposatzen zan 0,6ko igoera bat, batzuetan, guztietan ez, eta bere hitzak bukaeran izen zian, eta hemen mondran beste behin gehiago berdina indozue. KPI igo dozue guztioi. Guztiok ez daukogunean zertan IPCA jaso behar. Jeremy Corbynek esaten dauen moduan, 100%ari igo behar jako zergak. Jeremy Corbyn behin baino goizautan atera dabe bai pleno hontan, eta pentsana behin, ze garesti dauen koherentzia. Porque, claro, ez da igo bihar, 100%ari igo bihar jako, baina igotzen dugu 4,4 urrian doenoi, eta oin 1,3 bai, denoi. Eta zanen, bueno, bai, igual, izango da kasu enten, koherentzia falta minimo bat. Eta jarraitzun hauen prestatzen plenua, eta hemerotekan jarraitzun hauen begira, eta aurkitzun hauen, sorpresa, beste puntu bat, esan hemen be, koherentzia falta. Hemen ez die hitzak, hemen ekarriko dut proposamenak. 2020ko eta 2021ko ordenantza fiskalen gainean lantzen gabizenean, EH Bilduk bere proposamenen artean, ekartzen zauen urrengoa bizetan, 2020 eta 2021. Euskara ikastea doakoa izan behar da. Suposatzen dut doakoa izan bizala 20an eta 21an. Porque, claro, las primeras de cambio, 1,3ko igoera euskara ikasteko bai. Bitik bi. Eta ekartzen badugu, lehen esan duten hitzak lehen hau, bai 3garrena bai. Eta ez esango dotzat gobernuaren beste zati xai, Elkarrekin Podemosi. Zure kasuan, sare sozialetan esandako egisak ez dien afirmazio batzu erantzun bihotzut datuen bitartez. Afirmazioak sare sozialetan agertu dien moduan irakurriko ditut. Lehenengokoa, la subida a la que hace referencia el PNV está en esta rueda de prensa, se traduce a 4 céntimos. Intentar crear alarma social buscando un titular diciendo que se suben las tasas sin dar más información a la ciudadanía es bastante triste. Ez dielau esentimoko igoerak. Bat bez, gainera, Kiroldegiko tasak urtero, 4 euro eta 12 euro bitarteko igoerak daukie. Kursillo bakoitzak. Euskaltegikoak, urte osokoa. Euskaltegikoak, 9 euro eta 12 euro bitarteko igoerak daukie. Ze, klaro, ondo irakurtzen badugu Euskaltegiko tasetan, bueno, orduko, ze kobratzen dugu orduko, sentimo batzuko igora dauko, baina, karo, de media, 253 orduko ikastaruak da. Orduan, klaro, orduko ez, guazen ikusten, herritarri zenba suposatzen dauen eguneko unian. Eta, karo, biderkatzen badugu, orduko purua eta igoera, urtetzen da, 9 eta 12 euro bitarteko igoera. Orduan, ez da afirmazio hau, ez da egia. Bigarren afirmazioa. He simulado en varios cursos y en ninguno supera el euro al mes. Hemen ja sartzen zula koretia el mes. Ez dokutu segaitzik simulau, Abuin Anderea. Diktamena onartzeko bialdu zuzkun dokumentuan, hemen agertzen da, igoera hileko. Eta gutxienez, zazpitan ja, lehenengo zazpiretan, igoera euro batetik gorakoa zan. Kaestretxen, igeriketa egorikituan, pilates, yoga, crossfit, jumping, entrenamentu suspensiba, guzti horietan diela lehenengoko euro batetik gorako estua diez, hileko. Horrek esan nahi dau, 10 hilabeteko kursuak, 11 euro bitarteko igoerak. 3. Hemos implementado ayudas al polideportivo para que el que no pueda asumir no pague. Bueno, hemos implementado, no. Laguntzak existitzen zien. Beti existitu diez, gu gobernuan gingo zenian, eta lehen hau bai. Hona ekarri dut, 2016ko ordenantza fiskalak, lehen haukoak ez ditzu dalako aurkitzu, eta bertan kiroldegietakoan agertzen zan, 3 laguntza mota ezberdin zazen, alde batetik gaztientzako, beste alde batetik diruzarren amurreztua zaukienentzako, eta 3. laguntza bat federatuentzako. Eta gaur egun existitzen diez, 3 horietatik 2. Gaztientzako
eta diru sarrera murritza daukinentzako, existitzen diez, lehen bebai existitzen ziena. Oin, gestinua askoz begeixau komplikatu da, ze zuzenien eman biherrean, diru laguntza bidez eskatu inbida, baina lehen existitzen ziren, eta oin, existitzen jarraitzen dauie. Baina, karo, diez laguntzak, ordaintzeko kiroldegiko abonua, ez kiroldegiko tasak. Eta hemen, onartzen gabizena da, kiroldegiko kursiluen tasak igotzia. Duan hau be, afirmazioa ez da egia. Eta laugarrena, el actual gobierno ha tomado todas las decisiones, por lo menos hasta ahora, teniendo en cuenta las propuestas técnicas de los técnicos del ayuntamiento, que son los que tienen estudios de sus áreas correspondientes. Eta gaur, onartzen dugun proposamena, ez da proposamen tekniko bat, da proposamen politiko bat. Eta gainera, pasatu zuzkuen txostenian, ikastuteko tasak igotzeko pasatutako txostenian, agertzen da, literalki, proposamen teknikoak ez dira jaso. Orduan, da proposamen politiko bat, ze txostenak esaten dugu, proposamen teknikoak ez diela jaso. Orduan, hau be ez da egia. Baina, lau afirmazio eta ez diez egiak, tasak ez diez lau sentimo baino gutxi hau igo, danak igo die bastante gehiago, euro bateko igoera hileko daukie bastante kursillok, ez da egia, dana proposamen teknikoak diela, hau proposamen politikoa da, eta teknikariek ez daude bere proposamenak, ekarri, eta laguntzak ez diez berriak bat bera bez sortu kiroldegirako. Sortu dan bakarra, izen zan, ibia ordaintzeko, bakarra. Hemen gaur hitz egiten gabizen guztietarako ez da ezer proposatu. Orduan, herritarrek ordaindu biko dauie gehiago, kaestretxera doien herritarrak ordaindu biko dau gehiago, daukon diru eukita. Eta igeriketara doienak ordaindu biko dau gehiago, eta euskaltegira doienak ordaindu biko dau gehiago. Orduan, lau afirmazioak ez diez, egiaz. Orduan, ez dakit informazio falta dala, eta esan dituzun, edo, benetan jakinda, hau holan zala, berdin-berdin esan dozu afirmazio honek. Lau bizetako edo zein gauza, larritzekoa. Labur bilduz, eta horregaitzik aurkezten dugu gero azalduko duten osoko zuzenketa. Udala egoera finantzari honian dau, zer oso egoeran dauelako, aurrek urtetik 13 milioi eurotako soberakina dauko, eta nahikotasun finantzaria dauko udalak. KPIa ez aplikatzeko herritarrei. Dauko nahikotasun finantzaria hori esan zuzkun. Ezpeleta zinegotziak, orain dela 6 hilabete, eta hori ikusi alda kontuetan. Horregaitzik aurkezten dugu osoko zuzenketa, eta osoko zuzenketa hau irtengo ez balitz, proposamen honen aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Joseba Ezpeleta. Atzaldeon. Lehenengo eta behin esan beharra dauena da, gaur hona ekartzen duguna da, Ogasun Batzordearen aldeko irizpenarekin tasa batzuk eguneratzeko proposamena. Ez da gobernuarena, baizik edo Ogasun Batzordearen aldeko irizpena. 3 tasa die, 3 ikasturteko tasak, udalako ingurumen eskolakuak, euskaldegikoak eta kirol ikastaruen tasak. Lehenko eta bain esan behar dagoeguna da, oposizioko alderdiekin saiatu garela tasa hauen inguruan negoziazioen saiakera batzuk egin ditugu, eta begibistakoa da, emaitza ez dela izen esperotakoa. Nik esalduko zuez, zaitik planteatzen dugun tasa hauen eguneratzia. Lehenik eta behin, kopuro euneko 3 izatia da, urte arteko ezagutzen dugun azkenengo indizia hori dalako. 2023ko apirietik, 2024ko apiriera artekoa, 3,3 izan dela, eta hortik ataratzen dugu proposamen moduan euneko 3a erun ginoan Ogasun Batzordera eta han aldeko irizpena lortu zauena. Beste arrazoi bada, eta honetan garbi dau zuen eredua eta guria guztiz kontrakoa diela, zuek azken 8 urtietan ez tozue tasa bat eguneratu. Bakar batzuk bai, baina orokorrian ez tozue tasak eguneratzeko politika aktiborik izan. Eta guk usten dugu erabaki horrek nabarmen kaltetu dauela udal tributuengatik udala jasotzen dauen diru sarrerak.
bakarrik begiratuta azkenengo 8 urtetako KPI metatua, 2015ko abendutik 2023ko abendura artekua 121 izan zen. Pentsau, azkenengo 8 urteetan, bakarrik KPI-an eguneratu izan baginuan gure tributuak, udalaren egoera ekonomikoa, zuk esan dozun, Ander, zuk esaldu dozun moduan, datu horien inguruan, pentsau hori inezkero zelako izango litzaken, askoz behobia izango litzaken, eta noski, horrek emungo zozkun, epertainera, eta 2008ko horrekontuak onartzerakoan, esan dauen arekin lotuko dut, epertainera dauzkogun erronka hundiei aurre itxeko giar finantziero gehixau, askoz be gehixau. Azken 8 urtetako KPI-ekin eguneratu izan baginuan gure tributuak, 2008ko aurrekontuetan dauzkagu aurrekusitza 7.600 euro jasotzea udal tributuen gatik, aurten jasoko ginuan 3.700.000 euro gehixau. Bakarrik azken 8 urtietan KPI-aren bidez eguneratu izan baginuan gure tributuak. Eta ez hori bakarrik 2008an, 2008an be jasoko ginuan gehixau, 2008an be bai, 2008an be bai, 2008an be bai, gutxitxu hau, orduko KPI-ak deskontatzen joan berko gineak lako, baina urtez urte, eta orduan gure 2008an izango ginuan egoera ekonomikoa areta hobia izango litzake. Baina ez da diru eukitzia gaitxik, baizik eta 2008ko aurrekontuetan esan dauen moduan, giar finantziero hundia behar dugulako datozen erronka itzelei aurre itxeko. Ez dienak neikua 12, 13 edo 15 milioi, askoz begeixo behar dugu. Eta hori izan ezkero azkenengo 8 urtietan, txingurri moduan, jongo izan magina aurreratzen, poliki egongo ginake horrei aurre itxeko askoz be egoera hobian. Eta diru hori da udala galdu dauen dirua, tributuak KPI-akin ez eguneratzea getik. Usten dugu hori izan da udalaren dako odolu uste bat. Eta usten dugu hori izan dela aurreko gobernuaren jarrera desegokia eta erabaki oker bat, eta horrekin bukatu inbiar dela. Eta usten dugu hori gainera, gaur egungo tentsio gutxiko egoeratan hartu behar diela neurri fiskal egokiak, krisi garaietan lasaiago bizi ahal izateko. Pasau dugu 8 urte tasak eguneratu garek, gerakina egon edo ez egon. Zuk usten duzu familia baten 8 urtetan soldata eguneratu barek, familia horrek ondo pasauko leukela? Ez, ezta? Udal ekonomili berdina paseta jako. Eta pentsetan dugu, ziklo ekonomikoa estanean txarra edo aldekoa danian hartu bidelean neurriak, egoera ekonomikoa, krisiak eta datozenian, hobeto bizirauteko. Eta momentu oin da. Usten dugu kalitatezko zerbitzuak eskaintzeko, zerbitzu horrek finanziatu behar diela modu iraunkorrian eta irmuan. Ezin gerakinaren egoerak baldintzatu finanziazio hori. Ze, daukugun arriskua da, gerakinaren egoeraren arabera finanziatzen baldin badugu, zerbitzu horren kalitatea murrizteko edo zerbitzuak erak desagertzeko. Ez dugu usten printzipio moduan gerakinara bali behar danik zerbitzua finanziatzeko. Ze gertatuko da gerakinik ez dagoen urtietan? Oingo moduan zerbitzu hien defizita haunditu eta haunditu etenik barek? Zuen emendakinean esaten dozue, proposan dozuela 1/3 egoera ez aplikatzea, eta arrazoi moduan esaten dozu udalaren egoera finantzieroa ona, eta 2023 urtetik izan dako 12.600.000 eurotako soberakina ikusita. Bueno, nik emungotzat buelta argudioari. Ez baginon izango 2024an gerakinik, zingo zinuten. Tasakigo 2024an? Ze, gerakina balima dau, ez da igo bier, gerakinik ez balima dau, igon biarko da ez. Zuek 8 urtetan, gerakinik ez egon arren, ez duzu igo. Usten dugu, gerakinak erabiltzia tanzen finanziaziorako dala oso epe motzeko ikuspegi bat. Berri dut dino, gerakinik ez dagoenia zer egingo dugu. Zerbitzuak kendu, zerbitzuak kalitatez jentxe. Zuen diskurtsuak egia esan da, bueno, ez dago aperritzen, garbi dau,
PNV-ren diskurtsoa, gaur bota duzun diskurtsoa, eta Espainian PP alderdi ultra horrek erabiltzen dauen diskurtso fiskala berdina diela. Herritarrak zergekin ito nahi ditugu, eta abar, eta abar. Garbi dau, PP alderdi ultraeskuindarrarekin eta PNV erabiltzen dauen politika ekonomikoak behat egiten dutela. Eta PSOE-rekin, oin, sozialista eta obrero omen den alderdia. Espainian kanpaina bat egin dozue, oin. No es magia, son tus impuestos. Hori izan dozue. Esan dozue, kalitatezko zerbitzuak eukitzeko, zergak egon behar diela eta egon behar diela. Zerbitzu horien kalidadia mantentzeko eta zerbitzua mantentzeko. Eta bitxartian, mundrauen, PNV-ren eta PP-ren diskurtso eskuinarra erosten dozue. Eskuinaren eta ultraeskuinaren diskurtso ekonomikoarekin bat itxen dozue. Nik atxean askotan entzun dut, kita inopon se gasta el montón. Hori egon daitzen, orain arte gobernua. Monton dau, bai. Baina guk, gobernu planean aurkeztu ginuen egitasmoak aurrera eruteko, ez daukugu nahikoa monton. Eta kentzen joaten bali magara, monton hori desagertuko da berehala. 2023 artean, tasak ez dieguneratu hiru zerbitzu hauetan, eta zerbitzu hauen defizit ekonomikoa geroz eta hundio izen da, noski. Sarrerak ez diego, baina gastuak igo die, azkenengo urtietan bakarrik apeian 121. Bakarrik apeian, Orduan, defizitak joan die zerura. Kirolian, 2023ko likidazioa hartuta, sarrerak beratzerun milio ingurukua die, gastua die 2 milioi terdi ingurukoak, defizita da 1,73,5, eta defizita dirutan da 1 milioi terdi euro. Udalako kasuan, sarrerak die 2.285 euro, gastuak 180.000 euro dien bitxartian. Defizita da, praktikamente, 1,89, eta euskaltegian, sarrerak 264.000, eta gastuak 8.000 inguru, defizita 1,07 eta 556.000 euro. Hau ezin ja izan kudeaketa eredu egokia. Defizit hauek urteiz urte ezin ja joan zerura. Guk plantatzen duguna da, egunaratze jasangarri bat herritarrendako. Jasangarria da. Euskaltegiko tasak aprobetxamendua baldin badau eta asistentzia baldin badau itzuli itzen die. Bai, udalako inguruko eskolako tasak mundarutarrek ez da bi ordaintzen. Eta kiroldigen eskaintzen dugun zerbitzuen tasak ez die oinarrizko zerbitzu bat, ez da zerbitzu basiko bat, eta da nolabait zerbitzu basikoak subentzionatzen die eta hauek ez. Pentsatzen dugu dala jasangarria, pentsatzen dugu gainera diela neurri egukian egin jako eguneratziak, eta berri esaten gotzut. Egoera zaurgarrian da zenei ez dotzi eragingo. Hiru zerbitzu hauen artean, 2023an sortu dobe 2.250.000 euroko defizita. Eta hori guretako ez da izan kudeaketa ona. Ez da kudeaketa onaren eredua. Ez da zuhurtziaz jokatzea ez da ere, eta berri esaten gotzut. Oso epe motzeko begiradaki politika egitea da hori. Guk uste dugu, diru publikoa zuhurtziaz kudeatu behar dela, eta etorkizunan daukagun inbertsio garrantzitsuei egin behar dotzagula aurre, eta horretarako diru sarrerak mantendu behar dugula gutxienez. Gerakinen helburua ezin ja izen zerbitzuen defizitak estaltzia, eta izen behar da, inbertsio berria hoiei aurre itxia. Guren gobernu planian aurkeztutakoa, herriaren aurrian aurkeztutakoa, eta egingo ditugunak. Baina hortarako behar duguna da, berri dozan dutzu, giar finanzieroa, 2008an bezan dutzun, behar du 2008ko aurrekontuak nahikoa kuadrauta duzkagu eta ondo duzkagu, baina urrengo 3 urtetarako aurrekontuetarako beharko dugu sarrera hauek eta geixau. Eta, ja bukatzeko, eta bai da oso importantia, baina emuten dautan jaztu itxekakula, 2008an arau fiskalak jarri di berri du indarrian. Eta aplikau beharko da 2008ko aurrekontuaren likidazioa. Ikusko dugu arau fiskalak zelan kalkulauko dien eta zelan aplikauko dien. Orain ondiokan zehaztu bare dau. Europan erabaki da arau fiskalak berri du esartzia, eta ondiokan Espainiako gobernuak
egokitzapen horrek egin beharko dau. Ez dakigu zelan izango dien arau fiskala, lehen bezain zorrotzak edo malguagoak izango dien. Baina, edozein modutan, arau fiskal horrek, datorren urtetik aurrerako esenakete gisa guztiz aldatuko da bie. Eta, precisamente, gaur hartzia proposatzen dugun moduko neurri hauek, ingodozkoena da, esenategi berri horretara moldatzeko lagungarriak izango die, zalantza barik. Ez badugu itxen ezebez, kaltetuak ertengo garelako. Eba, Win. Handerri erantzuko diot. Lehengo eta behin, eskertuko nizuke, sare sozialetako mezuak plenora ekartzen badituzu, behintzat osorik ekartzea, ez zati batzuk. Lau mezutik, esaldi bakar batzuk hartu dituzu, eta hemen bota dituzu, baina kontestu gabe. Berriz eskatzen dizut, eskertuko nizuke, sare sozialetako mezuak plenora ekartzen badituzu, mesedez osorik izatea. Ze hori konbertsazio baten bitartean zegoen, eta horrela, lau esaldiak solte, ez dira ondo ulertzen. Ekartzen dugun proposamenaren inpaktua, 4 zentimotik euro bateko bitartean izango du, zuk esan duzun bezala. Baina EAJaren irakurketa alarma soziala eragin nahi du. Eta horregatik, prentzaurrekoan, bozeramaileak ez ditu gaur hemen eman dituen datuak eman. Hemeroteka gustatzen zaizu eta nire ere, orduan berreskuratu dut. Zuen lehengo legealdian 2 milioi euro oparitu zenioten enpresa pribatu bati. 2 milioi euro hauek herritarren dirua zen, eta zen esan dut oparitu egin zenutelako. 4 milioi eskatu zuten, eta gure emendakin batei esker 2 milioi eurotan geratu ziren. Aurpegia behar da horrelako diskurtsoak orain egiteko, Ander. Gure politika fiskala argia da, fiskalitate progresioa. Zuen modus operandia, zuk esaten duzuena, argi dago ere, enpresa handiei salbuespenak jartzea sistematikoki. Eta denak berdin ordaintzea. Hau ez da gure eredua. Zerbitzu publikoak aipatu dituzu, zerbitzuaren oreka 2 milioi hauek, herritar guztienak ziren 2 milioi hauek, ez zuten baterez lagundu zerbitzu publikoei, eta oreka honi ere ez. Nialetik beste barik. Beste hitzartzerik. Ander Garai. Txalde hon berriro be. Ebakin hasiko naz motzagoa dela, eta gero erantzungo dotzat Josebak indagoen afirmazio batzu be bai ez. Mezu osoak, hemen zaukotzun zuk aukera be bai esplikatzeko ez. Zuk beinta berzerrep gauzinun, 4 zentimotik gora ez dala igoko, 4 zentimotik gora ez dala igoko, eta behin bezan dozu, 4 zentimotik euro baterako igoera ez. Igoera da osua, urtekua, porque azkenean hemen begiratu gauena da urtean zenbat kostatzen jagun zerbitzu hori, eta esan doten moduan, ez diez datu horrek, kiroldegian, 10, bederatzi, 4 euro eta 12 euro bitartean, eta euskaltegian bederatzi eta 12 bitartean orduan ez da. Oparitziana 2 milioi euro dala 3 pleno esostasun erantzun, galdera berdin inotzun polo garaiaren ampliazion de kapitalaren gainean aberrori etzan enpresa pribatu bateri oparitzia, igual inguan erantzungo doztazu. Eta denak berdin ordaintzea ez dala zuen politika eskemen danei berdin igo dotzazue zerga eta tasak. Eta oindala 8 hilabete onartutakoan be danei berdin igo jakien zerga eta tasak. Berdin. Orduan, ez dakit. Joseba, zuk esan duzunaren arira erabili dozu galdutako diru, 3.700.000 euro gutxi hau jaso dugu, ez dira eguneratu azkenengo urtietan, ez dira eguneratu ulertzen gauelako, ez zauela beharrik. Zuk esplikatzen duzu, zergatatasekin zenbat jasotzen dan. Zergekin 7 milioi eta piku inguru, tasekin behantzera. Eta horrein dozu komentarizio bat, soldatak ez bazien eguneratzen. Karo, zergak eta tasak diez soldataren zati bat, baina gero dau beste bat. Ze karo, arrasateko udalak zerga eta tasak bera jasotzen ditu zuzenian. Zuzenian kobratzen ditu, eta zuzenian erabakitzen dau, igo, ero ez igo. Baina badau beste montante bat, izizia 20 milioi eurotakoa dana aurten, eta urtetik urtera igotzen jundana,
dala foru fondotik jasotzen gauna foru aldunditik. Orduan, klaro, soldatan igoera eukidau udalak. Eukidau. Porque foru fondoa urtetik urtera junda hunditzen. Oin izizia 20 milioi eurotan dauena, oin dala 8 urtetan zauen 12 milioi eurotan. Orduan, igotzen junda, bai, 8 milioi euro igo da. Orduan, soldataren zatiaren euneko begiratu bida, ez bakarrik zati bat. Efectivamente, oso ikuspuntu ezberdina daukogu, talen bebai, esplikau dut, guk ez dugu ikusten, zerbitzu bakoitza, bakarka. Ez dugu ikusten. Ikusi bidana da nahikotasun finantzarea udala osoarena, eta udal osoaren nahikotasun finantzaren zati bat, dator foru fondotik. Orduan, gerakina, kita inopon sakaba el montón, gerakina, eske gerakina egonda, azkenengo 8 urtietan, pesa eske haina undisa historian inoiz, lehengo aldiz, 13 milioi eurotakoa, o sea, no es que se acabe el montón, es que va aumentando el montón, es berdina dala. Aurreko urtean 10 milioi, aurten 13 milioi, 3 milioi euro gehiago. Esplikau dozu, ez dauela diru nahikua, gero gobernu planeko guztia finantzatzeko, guztauko jatene urrengo batzorderako eskatu bihotzut plan finantzarioa gobernu planana, zati hori falta jaten eta ez daukot. Eskatuko dut. Ikusi aldoten, ze, klaro, zaurrik usten nik badakit gutxi gora bera azkenengo urtietan, gaztau dana, inbertsioetara bideratu dana, Juan Arzamendikin, kulturolakin, eta beste hainbat gauzekin, 55 milioi euro inguru erabilidan, ikustot muskulo finantzarioa nahikoa dala, klaro, eta gainera hori, urtetik urtera, 3 milioi euro extra honek eukigabe, oza, klaro. Baiz, gure modelua ez da udalak rekaudatzia, ez da. Eta igotzia tasak eta zergak. Guk ikusten gauena da argazki bat, eta argazki horren arabera itzen dugu hausnarketa bat. Eta ikusten badugu argazki hortan udalak ez daukola nahiko finantziazio zerbitzu publikoak emateko, baloratuko dugu igoera bat, zerga eta tasetan. Klaro, porque lehengoko helburua da, zerbitzu horrek ematia, orduan, momentu baten, hori iritsi, baina ez gaz argazki hortan. Ez gaz argazki hortan arrasateko udaletxean. Zuena modus operandizia da, segaitxik arrasaten, Bergaran, Aretxabaletan, Oñatin, Hernanin, toki guztietan, gobernatzen zabizien toki guztietan, igo dituzue zergak, eta igotzen jarraitzen duzue zergak. Eta toki bakoitzak eta herri bakoitzak bere singularidadia dauko. Horri nabil esatenik guazen argazkiari begiratzera, eta arrasateko argazkiak gure ustez ez dau behar, euneko 3ko igoera hau. Eguneratze jasangarria esplikau dozu, ez? Euskaltegian, juten basara, euneko 85 eta depende ze diruzarrera daukotzun, bueltatuko zu, ero ez. Bueltatuko zu emaksimo euneko 75, euneko 25 ordein bihozu, eta euneko 25 hortan bebai igoera dauko. Ta lehen esan duten moduan, lehen eskatzen zinuten doakotasuna euskerarekiko eta oin igoitzen dozue. Nire ustez ez da, zentzuduna, ez dauko koherentzia. Gero euskaltegia ez dala zerbitzu basiko basuretako guretako bai. Ukustu dugu baietz, eta kirola bultzatu inbida. Eta horretarako udala gainera finantzarizaren zati bat bere gaina hartu albadau asko sobeto. Iristeko alik eta jende geixenari. Eta gero esan dozu ez, arau fiskalak martxan jarri diesela, eta klaro, ez dakigula, zelan afektauko dauen, arau fiskalak, aldatuko dala, ez dena tokia, baina ez dakigula, bitu indala, urte batzuk hori bemeroketekan begira egon nintzen, eta Nuska Ezkurrari izan bastante pitoniza zarela. Berkatuko ez da zuela diz, baina ez da limite denborarik, orduan. Hori, pitoniza lanakin zauela Nuskak ez, esaten zelakoa izango da, zube kasu honetan bebai, ez dakigu efectivamente, martxan jarri ez dakigu zelan afektauko dauen. Ikusiko dugu etortzen danian hori bebai. Baina desde luego, momentu honetan arrazoteko udalak dauko egoera finantzario, ezin hobea. Etorkizuneko erronkai esku hartzeko ezin hobea. Hori gainera, berriro esan dut, zuk aurreko plenuan esan zinun, abenduko plenuan orduan.
ezin hobea dauko, inoiz euki dauen soberakinik, haundien anik ez dut esaten soberakinarekin finantzatu behar danik hau. Beste gauza batzuk finantzatu aldie soberakinarekin, eta diru hori erabili defizit hau gure gainartzeko. Arrasateko udalaren gainartzeko. Horregaitzik proposatzen dugu ez igotzia zerga eta tasak, eta horregaitzik aurkeztu dugu osoko zuzenketa hau. Eskerrik asko. Baten batek hitzartu nahi du? Bai, Win. Bai, labur. Anderrei esatea nik ez dudala sare sozialetako mezuak plenora ekarri, beraz berriz eskatzen dizut, sare sozialetako mezuak ekartzen badituzu, mesedez osorik ekarri. Nik ez dut kontestua jarri behar, ez ditu dalako ekarri. Bestela, demagogia da, eta kutrea gainera. Guk ez diogu oparitu 2 milioi enpresa pribatuei, zuk ezin duzu berdina esan. Zerga igoera minimo bat kritikatzen duzue, baina bitartean milioiak enpresa pribatuei emateko arazorik ez. Demagogia eta gezurrak hankamotza dauzkate. Besterik ez. Bueno, entzundakoak ikusita, Anderrek irakurriko dau emendakina bere osotasunera, eztabaidatuko da eta bozkatuko da. Ikasturteko tasei dagozkien ordenantza fiskalen aldaketei osoko emendakina. Udal gobernuak proposatzen du ikasturteko tasei dagozkien ordenantza fiskaletan 3% igoera bat aplikatzea. Udalaren egoera finantzario ona eta 2023 urtetik izandako 12.600.000 eurotik gorako soberakina ikusita, arrasateko EAJ-PNV udal taldetik igoera horren beharrik ez dagoela ikusten dugu. Goian aipatutako guztiagatik osoko emendakina aurkezten dugu, ikasturteko tasak dauden moduan gera daitezen eta 3% igoera hori aplikatu ez dadin. Bueno, zerbait gehiago esan nahi duzue, edo eztabaidatutatzat ematen duzue puntu hau. Eztabaidatutzat ados. Bueno, orduen, emendakina osotasunera bozkatuko da. Emendakinaren alde, emendakinaren aurka, 10 ezezko eta 9 baiezko. ez da onartutzat ematen. Orain bozkatuko dugu diktamena. Irakurri behar da, ero zuzenian, ez? Zuzenian bozkatuko dugu. Ikastuzteko zerrei dagozkien ordenantza fiskalen aldaketa onartzea, onartzearen alde, onartzearen aurka, 10 baiezko eta 9 ezezko. onartua geratzen da. 3. puntua, kreditu gehigarriaren modalitatearen kreditu aldaketa, kreditu gehigarrien modalitatean kreditu aldaketa onartzea. Aurteko aurrekontuaren barnean, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu da. Kreditu gehigarriak finantzatuko dituzten sarrerak, bat datoz espedienteari aplikagarria zaion araudian aurreikusitakoarekin, eta oso osorik finantzatzen dute gastu gehikuntza. Kontuhartzaileak aldeko txostena eman du. Ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, onartzea, kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarriak modalitatekoa, 2.568.670 eurokoa. 2. Espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean. Interesdunek egoki aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. 3. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordia ulertzea behin betikoz onartua. Hitzartzeak. Ander Garai. Bai, etzalde hon berriz. Bueno, hemen lehen komentau dugu, baina eta berriz ibili gaitz egiten soberakinaren gainean, 63 milioi eurotako soberakin horren banaketaren zati bat da ointxe debatituko gauena, ero, karridan proposamena ez. Udal gobernuak helarazi zuzkun proposamenaren zati haundizena, existitzen diezen partidak haunditzia da, ez? Kasu enten 52 partida daz, eta 52 partitatik 53 existitzen diezen partida,
diru gehiago sartzia da, eta gero 9 diez berrixak diezenak. Guk kasu honetan 6 emendakin aurkeztu genitxun hasiera baten negoziatzeko, egon gara gobernuarekin negoziatzen, eta alde hortatik eskertza gobernuari euren predisposizioa bai negoziaketarako. Luze hitz egin gauen, eta bueno, guk ulertzen gauen moduan negoziaketa, dala pixkatez, bi aldiak zeditzu bidauie, eta bueno, aberra adostasun batera heltzen garen, eta bueno, horregon ginen hitz egiten, eta puntu batzuk lantzen, baina ez dugu ikusten proposamen honetan txertaturik da zenik gure eskaera, eta esango dut segaitzik ez, proposamena da, gobernuak luzatu zuzkun lehenengo proposamena, eta ointxe daukogun proposamena berdina diez. Ez da aldaketa hondirik egon. Más o menos berdina pasau zan 2024ko aurrekontuei begira, gero ez da txertatzen, ez? Bueno, bai ingo dugu, ero beste modu batean ingo dugu, baina ez dugu ikusten hemen txertatuta. Horregaitzik, esan duten moduan, eta ikusitza negoziaketa bat, dala bi aldiak guraldetik zeditzu, ero aldatu, eta akorde batera iristeko, gaur hona 6 emendakinak ekarri bierrian, eta gobernuarekin hitzekin eta gero ekartzen duguna 10 bi. 6tik bi. Bi emendakinak, gero irakurko ditut, baina bueno, alde batetik da Santa Teresa eta Doneste Portukurako etxe bizitzetarako diru laguntza partida unditzia 2 milioi eurotan, eta erdialdean aurparke bat estaltzeko 1 mila euro gehiago jartzia. Doneste Portuguesa de Santa Teresakua aurreko legaliti dator, diru laguntza bat, Jaurlaritzaren bitartez iritsi zan diru laguntza bat jaso gauen, eta hortik jarri zan martxan horretarako. Esperotakoa baino, etxe bizitza bloke gehiago aurkeztu diez, eta batzuk geratu diez diru laguntza jaso ezinik. Horregaitzik eskatzen dugu, eta oportunidade moduan, auzo horreia, bueno, egiten da bien eraldaketan, beste pausu bat emateko 2 milioi eurotako partida hau txertatzia, bueno, txertatzia ez, haunditzia existitzen da naia, kanpuan geratu dien etxe bizitza horrei aukera emateko eta diru laguntza hauetara optatzeko. Eta erdialdeko aurparke bat estaltzeko kasuan, eta hau hasiera baten, gobernuaren zati batekin, negoziatu dugu EH Bildurekin, Elkarrekin Podemos ez da egon negoziaketa horietan, baina bai EH Bildu. Guk proposatzen gauen Juan Arzamendi Musikaetxe ondoko parkia estaltzia, berriztu zan aurreko legealdian, eta guk esan gauen aurreko legealdian, uste gauen bigarren pausua izan behar zala estaltzia, ez zinuten ikusten, eta nik bai luzatu nagoen aukera bat, ez dugu ikusten hori, baina aukera egongo zan erdialdeko beste aurparke bat estaltzeko. Uste dugu interesgarria dela, eta interesgarria da bereziki ze 2015 urtean estaritako aurparkerik ez egotetik momentu honetan dauzkogu 4. Baina 4 auzuetan daz. Orduan, uste dugu ja, poliki urrengokuari tokatzen jakona estaltzia, izenbiko zala erdialdeko bat. Hori izan daike modu ezberdinetan planteatuta, prozesu parte hartzaile baten bitartez herritarrek aukeratzia zein izan daike, baina uste dugu interesgarria eta beharrezkoa dan ekintza bat, zerbitzu bat bebai, azkenian negua oso luzia izaten dalako arrasaten, izen aldala, ez? Eta gero beste proposamen baten gainean bebai hitz egin biot, ez dut ekarri hona emendakin moduan, ez dugu emendakin moduan proposatu, baina, bai nahi dut mai gaineratzia, ez dago esan nahi emendakin moduan ez ekartzia ez gauela jarraituko, lortzen gauen hori aurrera eramatia, eta da Gorostiza auzoko irisgarritasunaren gainean. Guk proposatu gauen 2 milioi 400.000 eurotako partida bat, eta proposatu gauen bereziki 2 gauzatarako alde batetik. Itxeko proiektua, eta beste alde batetik tirua gordetzeko, aurrezteko, ukitzeko gordeta, lehen ezberetak erabili dau aurrezki hitzori, hemen bera bide engeike, proiektua egin ahal izateko, ejekutatzeko, eukitzeko segurtasun bat, proiektua ejekutatuko dela. Jaso nagoen erantzun nahi zen, printzipioz proiektua egiteko 40.000 euro jarri ziela, ja sartuta da zela, baina
gainontzeko esabiela ikusten eta esan hemen, beste aukera bada eta hor konpromiso bat egon alda, udal gobernuak legealdi planaren barruan sartzia proiektu hau. Ze oinez dau sartuta. Eta izango zan, legealdi planaren barruan sartu, proiektuarako fetxa bat jartzu eta ejekuziorako beste batzuk. Hori bebai, guk planteatzen gauen naiz eta ez hartu diru kantidade guztia egoki zen nazala, ze hor konpromiso bat demostratzen dozu herritarren aurrian. Berriz luzatzen dugu hemen eskaera hori, ez da plenoko gai, horregaitik ez dugu ekarri plenoko ontara, baina bai luzatzen dut eskaera hori sartzeko gobernu planian, badakigu proiekturako 40.000 euro da zela, guazen sartzen gobernu planian, zuen gobernu planian sartu, eta ejekuziorako, bebai, horako kalendarize bat sortzia. Seitik bi proposamenetara pasau gara, bi emendakin daz, gero bozkatuko diezenak, eta bi emendakinak onartuko bazien, gu abstenitu ingo ginen diktamenian. Ze uste dugu ez dala nahikua eskatzen dozu, hona ekartzen zuen proposamena. Horregaitzik ez gaz guztizadoz. Bi emendakin honek sartzen bazien ulertuko gauen pizkat kompletu hau dela eta abstentzio batera jongo ginen. Bestela aurka bozkatuko gauen eta segaitzi bozkatuko gauen aurka. Segaitzi geratzen diez, partida asko bete gabe adibidez, ez puntuetako bada, 2024ko aurrekontuak landu zienian, eta aurrekontuen dokumentuan horrela agertzen da, euro bateko proiektu mordo badaz. Monterron Parkeko estalkia, jauregia egokitzea, Gesaldi Barreko Pau, hiru desjabetzetarako euro bateko 3 partida existitzen diez, digitalizaziorako diru laguntzetako euro badau, Zalduzpeko parkezinerako euro badau, memoria LGTBI bekarako euro badau, Aldaikalea berriz urbanizatzeko euro badau. Orduan, hauek ez diez betetzen, ez? 4 euro bateko 4 partida, bai, diru zornitzen diez, gaur ona datorren aurrekontuan, proposamenian, baina gainontzeko 17ak, ez dakigu. Ez dakigu elikatuko dien, eta ez dakigu elikatu dien. Ze aurrekostegunean eskatu nauen, bi espediente ikustia, zinegotziari eskatu notzan, eta ondion ez dute aukerarik euk ikusteko, ez dut erantzunik euki. Orduan, ez dakit, beste bi espediente horietan txertatuta da zen, ez da zen, ez dut aukerarik euk ikusteko. Orduan, puntu enten gogoratu nahi dut, berriz Ezpeleta jaunaren hitz batzuk, 2023ko abenduko plenokoak, esaten zinuna, aurrekontuan egia da dauzkagula hainbat partida euro batekoak. Espero dugunak 2004an, 2023ko gerakinetik elikatzia. Claro, esan duten moduan, 4 bai elikatzen dugu, beste 17ak, orduan nik uste dut hori be, osatu hau izango zen elikatu bazien. Elikatu bazuen, ze geratu da finantzaketa ondion, ez da guztia banatzen, orduan geratu da, gaur ekarri bagauen, aberazgarri zagoa izango zen. Eta honetaz gain be, nahi dut komentatzea, eta batzordian bai komentau nauen, eta da, lanpostu berrien gainean, 6 lanpostu berri sortu ziren duela 2 hilabeteko plenuan geizki ez banabil, eta 6 lanpostu horiek sortzeko partidak sartu diez. Sartu diez, esan existitzen, eta hain sartu diez. Baina, klaro, horretaz aparte, gutxienez, beste 2 sortu diez, eta beste bat, dana ondo badoie gaurko plenua eta gero sortuko da. Eta ez dugu ikusi hor daukienik isla da. Eta nahiz eta lehengo kapitulo guztia, lotuta egon, zuhurtzi asko katu nahi badugu, eta jakindak ja existitzen diela, gutxienez 2, faltan botatzen dut bai, horrek be barruan egotia. Orduan, lehen esan duten moduan, guk bi emendakin aurkezten ditugu, 6tik 2 pasatu gara, onartuko bazauen udalbatza honek, uste dugu hobetuko zala proposamena, eta proposamena hobetzen danez gu abstentzio batera jungo ginen. Bestela, aurka bozkatuko gauen. Eskerrik asko. Beste hitzartzerik. Kepa Urteaga. Arratsalde on berriro. Gauza asko hilatu dituzu. Ni
poliki juneke gauza asko esaten, baina, bueno, gehien bat zure bien mendakinei mugatuko naz, bestela hemen bixar arte egoen genke demagogian. Orduen, Santa Teresa eta Don Esteve portuko. Zuk eskatzen duzu 2 milioi euros, bueno, zuek eskatzen duzue, EAJak eskatzen dau, 2 milioi eurotako diru partida bat egitea, ego jartzea, kanpoan gelditu dien portal hoiei aukera emateko. Diru laguntza horiek hartzeko. Bale. Eusko Jaurlaritzak 7.200.000 euro inguruko diru laguntza eman zuen Don Esteve eta Santa Teresa birgaitzeko. 3 milioi bat euro pasatxo urbanizazio lanetarako eman zituen, eta 4 milioi euro zenbait etxe bloke berritzeko. Diru laguntza eskaera egin zenean, diru laguntza auzo konkretu batera bideratzeko proposamena egin zen. Zuek egin zen duten, oso konkretu batetara bideratzeko eskaera. Eta hasieratik zen jakina bloke guztientzat dirurik etzela egongo. Bagenek izen, 33 portalentzako etzala dirurik egongo. Zuek bazenek iten eskaera egin zen dutenean, ezta? Bale. Horregatik egin zuen lizitazio udalak, egoera zaurgarrienean zeuden auzotarrei lagundu ahal izateko, guztira 9 atariri laguntzeko. Horretarako 4 milioi horiek 9 atarirentzako bakarrik ematen zutelako. Gu bertan egon ginen auzuen 2023ko iazko uztailean, eta auzokideei argi eta garbi azaldu genien zertan zetzan diru laguntza horrek. Zenbat portaletarako ematen zuen, eta diru laguntza gehigarriak zeudela, bueno, gehigarriak baino gehiago, diru laguntza arruntak zeudela birgaitze hoiei aurre egiteko. Bale, hori esan da, Arrasaten 1.300 atari baino gehiago daude. Hoietatik, 1980 urtea baino lehen eraikitakoak gutxi gora bera, 750 baino gehiago. Arrasat, hoietatik, 150, 1980 urtea baino lehenagoko eraikitak. Eta 2 milioi hoiekin EAJak 5 atari gehiagori eman nahi dio diru laguntza hori. 5 gutxi gora bera, eta 5 pixkatxo bat, siendo generoso esaten da moduan, porque 4 milioiek eman baldin badute 9 2 milioiek 4 emango lukete, bazen 5 esatera. Eta zer gertatzen da antzeko arazoak izan ditzaketen gainontzeko portal guztiekin? Argi dau, udalak naiz eta gerakin asko, eta naiz eta zuek gerakin asko lortu dituzen azkenengo urtietan, ez toko diru nahikoa guztiei, ez toko baliabide nahikoa guztiei laguntzeko, ez da ere zuek planteatzen duzuen neurri honetan behintzat. Orduan gure planteamentua garbixa da, eta esan genizuen. Eusko Jaurlaritzarekin elkarrekin bildu, eta modu honetako diru laguntzetara bideratzen den diru kopurua gehitzeko eskatzea da. Edo birgaitzeko ohikoetara diru gehiago hornitzea. Naiz eta ja 2024ak nahiko agortuta egongo dien. Orduan hori da gure proposamena, ez da 2 milioi jartzea. Hemen dauzkegu beste 750 atari, horrelako diru laguntzetara bideratu egitezkenak. Esan genizuen negoziaketetan ere, segertatzen zen, herriko beste atari guztiekin. Edo bakarrik Don Esteve portuko eta Santa Teresako atarietara mugatu behar da diru laguntza hau. Zuek eskatzen duzu hori, mugatzea bakarrik Don Esteve portuko eta Santa Teresara. Eta San Andreseko portaletara? Edo Uriburukoak, edo Erdialdekoak, edo Danadalakoak. Ez daukate eskubide berdina. Orduan, guk uste dugu, udaletxetik bultzatu inbar duguna, da, herritar guztientzako aukera egotia, ez bakarrik auzo baterako. Hori lehenengo puntuan. Eta
eta beste emendakinari begiratzen baldin badiogu, aur parke bat estaltzerena. Esan genizuen, uste genuela ere, erdialdean tokatzen zela aur parke bat estaltzea, bagabiltza, eta esan zitzaizuen, bagabiltzala edo ostetuko genuela, eta bagabiltza aztertzen Biteriko Dragoiaren parkean eremua moldatu, etxetatik zertxo baite aldendu eta estaltzeko aukera hori, eta horrela jokurako eremua zabaldu ahal izango litzateke. Gainera, esan genizuen, hori, ez genuela ikusten zuek esaten zenutena, eta agian hau izan litakela, aztertzen gabiltza ea aldaiteken ala ez. Moldaketa hauek, Biteriko aterpearen birmoldaketa ere ekarri lezake. Gaur egun dagoen egoeran, nik ez dut uste arrasate bezalako herri batentzako duina danik. Xaflak jausten dira, busti itxenzare, utzita dago estalpe hori. Musean esaten den bezala, muerte dulzera eraman duzue bertako egoera. Ez duzu ez egin, jauzitzen dira, zuluak daz, arriskua dau, inorrek ez dau ez egin, azkenengo 8 urteetan. Eta esan genizuen ere, diru kantidadea 1.000 euro, esan genizuen 1.000 euroko partida jartzea ez dela erreala. Ezinezkoa da esekutatzea urte honen barruan. Eta ezinezkoa baldin bada, zertarako jarri behar ditugu 1.000 euro? Jarri beharko da, proiektu bat egiteko edo dana alakoa, baina 1.000 euro. Aurrekontuen negoziaketetan ibili ginean berdina egin zenuten. 3 milioi hemendik, 2 milioi eta ez dakizen bat hemendik, egitekoak dira 24-en? Ez, baina zuek jarri dirua. Nik uste dut gezurra dirudi, azken 8 urteetako aurrekontuak zuen eskutik pasau izatea. Zure eskuetatik pasau dira danak, eta egiten dituzun proposamen hauek ez dira errealak. Ez dira bat errealak. Zuk badakizu, ez dirala gauzatuko ez bata eta ez bestia aurten. Proiektu bat inbarko da, eta eskatzen duzu, behar dana, baina askoz bediru gehiago. Bueno, nik ez dakit oso argi daukasun, argi bai, seguro daukazula, baina interesatzen jatzun mezua hauxe da. Eta horretaz aparte, berbain dozu, eta ez neban esan bier, baina jasartu nez, Gorostizako proiektuarekin. Gorostizako proiektuarekin, beste horremeste, proiektua egiteko dirua jartzen dugu, eta zuk eskatzen duzu dirua proiekturako, eta horrezteko beste 2 milioi. Benetan uste duzu horrela egiten dirala aurrekontuak eta horrela egiten dirala kontuak udaletxe batetan? Horrela eraman dituzue kontuak 8 urteetan? Ezin du sinistu. Bueno, hori gertatzen da. Gero ez diala ejekutatzen suposatzen dana egin behar dena eta 13 milioietako soberakina daukogula, karo. Exekuzio maila eukita daukoguna, azkenengo 8 urteetakoa, soberakina pilo bat, normala, baina gauzak, barkatu, jame eta kulturola egin ziren, ez dakizen bat aldiz inauguratu zen dituzten. Eta horretaz aparte, Eurobateko partidak aitatu dituzu, esan genizuen, hau, formula finantziero bat zala, etorkizunean, kreditu aldaketen bitartez, partidak hornitzeko. Horrentxe uste bost esan dozu, o 7 esan dozu, zenbat esan dozu, hornitu ditugula, eta falta die beste hainbat. Esan dozu, zenbakia esan akordatzen zehazki uste eta 7 esan dozula. Jungo gare, kreditu aldaketa gehigarri horietan diruz hornitzen beharra baldin badago. Baina noski aurrekontu bat egiterakoan, modu finantziero hau erabili dugu, esan genizuen, eta esan genizuen bezala, diruz hornitzen joan gare. Azkenean, esan genuena egiten gabiltz. Zuei guzta bala ez, baina egiten gabiltz. Eta, jazta, ez nazartuko espedientiak ikustaren, eta ez da lograko merezi. Bukatu dut interbentzioa. Eba, buin. Bai,
Nik Gorostizaren proiektuari buruz ez duzuela emendakin bezala ekarri, baina eskatzen duzu gobernu planean sartzeko. Gobernu plana zuekin partekatu genuen eta zen uten proposamen hau ekarri. Zergaitik ekartzen duzu hau orain gobernu planean sartzeko. Eta bestetik, nire sailaren partidaren azalpenak. Euro bateko partidak, LGTBI beka, ez dugu martxan jarri behar, eragileak esan digutelako urrengo urtean aproposagoa delako. Aurten diagnostikoa bideratuko dugulako eta horregatik ez dugu diru partidarik jarri aurten. Aurreko astean batzorde izan genuen, eta zuen alderdik ordezkaria bertan izan zen eta ez zuen ezer galdetu. Orduan, ez dakit zergatik ekartzen dituzue horrelako galderak plenora. Batzordak dauzkagu horretarako. Eskerrik asko. Hitza hartu nahi duzu, Ander Garai. Bai, bueno, galderak plenora ez nik esan dutena da, lista bat irakurri dut, 21-koa, zagoela euro batekin partidak, eta ez diela hornitu, ez dut galdetu, afirma huindot. Osa, ez da galdera bat izen. Segaitxik ekartzen duten ona gobernu planen aldaketa esplikau dut, seguk proposatzen gauen nasan partida ekonomikoki sartu, seguk ulertzen dugu dala konpromisua hartzeko modu bat. Dirua sartu eta konprometitzen gara egitera. Aurten espada aurren gurtean, baina ja dirua sartzen dugu. Zelan zuen aldetik jaso gauen ez 40.000 sartuko dugu, baina ejekuzionerako ez dugu ikusten, bueno, beste aukera bada, konpromisu hori demostratzeko, gobernu planan txertatzia. Beste barik. Nahi dut erantzutia, nerengo nik politika ulertzeko modua, mengaz alderdi ezberdinak, eta nik uste respetu zentzuten dutela bakoitzak esaten dauenari, eta naiz eta ados ez egon, ez dut uste aurrekoa demagogia itzen da bienik, zelan, bi aldiz reprotxau dozta zuen gaurko plenuan, gobernuko bi alderdizek demagogiana, esaret egongo ados esaten dutenakin, nibe zuek esaten zuen gauza askorekin ez nahu ados. Baina hortik esatia zuei, aurpegiratzia zuei hemen demagogia itzen zabiziela, ez da zuen nire ahotik entzungo. Kepak zuk zan dozu ez, aurrekontuena nire eskutik pasatu diela, bai, nire eskutik eta nire gobernutik, eta horregaitzi daukogun finantza egoera bikaina. Bai, holan, zero zorregoeran daukogu proiektuak aurrera ateratzeko dirua, proiektuak aurrera atera ditugu. Exekuzio mailan nabe bai hitz egin dozu. Aurreko urtean, azkenengo urtietan egon den exekuzio mailarik bajuena, diferentziaz. Eta, esaten duzu, Santa Teresa eta Doneste Portuko 2 milioi euroena bagenek isela danendako zela, karo, eta guk esaten gauen, aurkezten badia gehiago guazen laguntzen bebai, oportunidade moduan ikusten gauelako. Gainontzeko herriko beste hauzuei laguntziaren aldegaz, guztiz. Sanotzun negoziaketan bebai, hor daukotzue aukera bikainan. Aurreko legealdian izan moduan, jaurlaritzarekin eseri, proiektu bat aurkeztu, eta beste auzo batekin hasi. Eta horrela, planifikatu auzo guztietara iritsi arte. Baina jake daukogun aukera, bagoazen laguntzen, hori da proposatzen gauena. Eta azkenengo puntu moduan, esan dozu Ragoiaren parkiana pentsatzen zabizila, lehen bezan dut. Horregaitzik eskatzen dugu sartzia, diru partida bat. Guri segurtasun bat ematen duzku. Ez dela aurten guztiz ejekutatuko ez, baina aurten sortzen badugu partida, aukera dau partida hori urrengo urtera automatikoki pasatzeko. Automatikoki. Orduan, aurten ez bada urrengo urtean ejekutauko da. Likidazioa iristen dan momentuan, 2024an sortutako partidak txertatu aldeizke 25an. Eta hori da guk eskatzen gauena. Segurtasun bat eukitzeko, 1.000 euro hiekin egingo dela. Horregaitzik proposatzen dugu, bi emendakin. Zandot, espadion hartzen, aurka boskatuko dugu, ez dugulako babesten proposamena oin dauen moduan. Ez da ezer gertatzen, jarraituko dugu,
urrengoko legealdiko urrengoko urteko aurrekontuei begira heltzen danean bebai, legintzen, proposamen ezberdinak txertatu aldiezen. Hori da politika. Eseri, negoziatu, albada akordau, eta ezin bada, ezin da akordau, eta jazta. Beste barik, eskerrik asko. Grazi Etxeberria. Gauza pare bat aklaratzearren. Exekuzio maila 2023an bajuena, normalean transizio urtetan ala izaten da, baina oso baju etorren ekainera arte. Ez da oigo, baina etorren oso maila bajuan aurreko legislaturatik. Aklaratzearren partidak automatikoki urte batetik bestera ez diela pasatzen. Egoera konkretu baten edo operazio kontable batzun ondorioz edo udalak hartzen dituen konpromiso batzun ondorioz pasatzen da. Baina ez bada ezarraitzen automatikoki partida ez da hurrengo urtera pasatzen. Eta ez dakit zerek ematen dutzun segurtasun aurrekontuetan egotiak edo gobernu planean egotiak, ze gobernu planean aurreparkei buruzko azterketak badauzkagu, eta aurrekontuetan, esan dutzugu aztertzen gabitzela eta egingo dugu hori. Eta gero, Santa Teresako kontuakin aklaratzea aldera. 23 atarte da Santa Teresan, beratziri eman jatia diru laguntza, 2 milioikin bosti edo eman izango litzaioske diru laguntza gehigarria, ala eta behan asko gelditzen kanpoan, eta benetan asko luzatzen dutzu egula, alkarrekin, alderde guztiak gainera, ez EAJ bakarrik, Soeri bebai, gobernuan aldetik, Jaurlaritzara diru laguntza, estilo hontako diru laguntzak handitzeko eskatzera joateko. Santa Teresan obrak egitea erabaki izan, aurreko gobernuak hartu hauen erabaki bat bada, zaurgarritasun egoera eta berritze beharren arabera egindako bat, hola jarri zan eskaeran, eta arrasaten, Eusko Jaurlaritzak daukan zaurgarritasun maparen baitan, bada zauzo batzuk, txarrau da zenak, eta horrentzako ez duzu dirurik eskatu. Horregatik uste dugu, alkarrekin joan beharko ginakela, diru hori eskatzera Jaurlaritzara. Beste barik. Hau esan da, emendakina irakurri, emendakin patziala, mesede esan dar. Lehengoko emendakina, erdialdean aurjolas parke bat estaltzeko partida 1.000 euro. Gaur egun erdialdean ez dago aur parke estalirik, gure proposamena izango litzateke partida bat sortzea, herritarrek prozesu parte hartzailea batetan erabakitako erdialdeko aur parke bat estaltzeko finantzak eta ondorengo partidaren kontura izango litzateke, diruentzako erakinako gastu orokorra. Ados, emendakin honen alde, emendakin honen aurka, 10 ezezko eta 9 baiezko. Ez da onartzen. Bigarren emendakina irakurriko zu, mesedez? Santa Teresa Donestebe portuko diru laguntzak partida handitzea 2 milioi euro. Santa Teresa eta Donestebe portuko etxe bizitzak efizientzia energetikoa eta irisgartasuna bermatzeko obrak egiteko diru laguntza partida ez da nahikoa izan, interesa zuten bizilagun bloke guztiei eman alizateko, eta bloke batzuk kanpoan geratu dira. Gure proposamena da partida handitzea kanpoan geratu diren horiei aukera emateko. Finantzak eta ondorengo partidaren kontura izango litzateke. Diru zaintzako erakina gastu orokorrak. Ados, bozkatzera pasatzen gara bigarren emendakin honen alde, bigarren emendakin honen aurka, 10 ezezko eta 9 baiezko. ez da onartzen. Eta orain, puntua bozkatuko dugu, laugarren puntua, separkatu hirugarrena, kreditu... Hori da, bai, kreditu aldaketaren alde, kreditu aldaketaren aurka, 10 baiezko eta 9 ezezko. onartua gelditzen da. Laugarren puntua, Arrasateko kaleen eta antzekoen garbiketa zerbitzuak, adjudikazio proposamena. Arrasateko kaleen eta antzekoen garbiketa zerbitzuak kontratatzeko prozedura irekiaren kontratazio mailak bilera egin zuen 2024ko maiatzaren 15ean. Zerbitzuak eman eta proposatu zuen zerbitzuak emateko eskaintza honena Presero Espainia enpresak egindakoa deklaratzea. Eta errekerritzea 10 egun balioedunetan behin betiko bermea jartzeko eta beharrezko dokumentazio gehigarria emateko.
2024ko maiatzaren 23an enpresak behin betiko bermea jarri zuen eta eskatutako agiriak aurkeztu zituen. Horiek horrela kontratazio mahaiburuak proposamen hau egiten du. Bat, Presero Espainia enpresari esleitzea Arrasateko kaleen eta antzekoen garbiketa zerbitzuak 2.422.450 euroan urtean bez barne. Urteko epean. 2. Kontratu honen arduraduna hiri zerbitzuen udal teknikaria izango da. 3. Enpresari jakinaraztea adjudikazioaren jakinarazpena jaso eta 15 egun baliodun igaron ostean, 5 egun izango dituela Euskadiko kontratazio publikoaren plataforman administrazio agirian kontratua sinatzeko. 4. Kontratuaren ejekuzioan parte hartuko duten langilei Gipuzkoako bide garbiketa publikoa eta hiri hondakin solidoen garbiketa eren hitzarmena kolektibo aplikatuko zaie. 5. Esleipen honen iragarkia eta kontratuaren formalizazioaren berri kontratistaren profilean argitaratzea. Erregularizazio bateratua behar duen kontratu bat izanik, erabaki honen aurka errekurtso berezia jarri daiteke. Ados, bozkatzera pasatuko gara, ez abarkatu bai, Joana. Bai, bueno, kontratua esleitzeko udalak egindako proposamenarekin ados gaude, baina nire kasuan ezin dut botorik eman. Enpresa honetan lan egiten duen zuzeneko zenide bat daukadalako. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, Kepa Urteaga. Bale, Kepa Aurrera. Bueno, ni gauzatxo bat bakarrik esan nahi dut honekin. Adjudikazio hau, Presero enpresari egiten zaion hau aurreko hilabetetan egindako pleguen emaitza da. Plegu hoien alderdi sozialistak bozkatu zuen, eta, bueno, ez zegoen hain alde EAJ. Eta uste dugu dala Arrasate garbiago bat izateko azken aurreko pausua. Zoi gauza bat gogoraztea nahiko nuke. Kontratua luzatzea onartu zen hemerotekarari begira diot, zuri gustatzen zaizun moduan, eta onartu zen azaroko osoko bilkuran, zuzeuk, esan zinuen, behin eta berriro zuek oso arduratuta zeundetela, excepzioaren excepzioa zela, gestio txarraren islada zela, 2024ko iraia helduko zela eta etzela kontratua esleituta egongo, esan genuen 4 hilabetetan esleituta egongo zala, eta gaurko pleno honetan kontratuaren luzapena eta gero 4. hilabetean kontratua esleituta dago. Gestio egoki baten ondorioz, bai gestio politiko eta batez ere gestio tekniko ezin hobeago baten ondorioz. Azaroan eman genuen hitza, bete dugu, eta hori nahi nuen hemen esatea. Bai, Ander Garai. Aurrera tinzara, Kepa. Aurreko danetan nik hitz egin dut lehena eta benguan lehenko zatizia hori izan. Hemerotekara jutia eta esatia nik dudak naukola iritsi da. Posgarri zadalako. Beti ez dut, paro hila zanahoria, beti ez nazi zen bien hemen lesto. Ta hau esan da, eta hemen motz egongo naz, esan dozu ez, Arrasate garbiago bat egoteko azken aurreko pausua dela bai, azken aurrekoa, aurrekoa bai. Gure ustez, oportunidade galdu bada, esan gauen, hemengo plieguak onartu zienian, eta horregaitzi bozkatu gauen aurka. Maiztasun bat ez jartzia kartelak eta paretak pintatzian dako atzera pausu bat zala, ezin zala egon tokian tokiko gobernuaren disposizioaren arabera, uste dugula egokixaua zala jartzia maiztasun bat, adostutako maiztasuna, hori ez dugu ikusten, arazorik. Orduan, berriro bueltatzen azitzoietera gutako oportunidade galdu bada, hor aurka bozkatu gauen plieguak ateratzia horregatik, ez zalako kontutan euki hori, eta hemen gaur adjudikazioa tokatzen den momentuan berdina esaten dut. Aurka bozkatuko dugu, ze uste dugu, ja, hasieratik pliegoetan hori sartutako mazan, asko saberazgarri xaua izango zala. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Ja que lehen aurreratu inaz eta bengo zorientzen gaitxuzula, hemerotekara joango naz berriro be.
Baina orain honetan ez dira zure hitzak. Aurreko alkatearen hitzak behin eta berriro esaten zuela aukera genuenean gauzak batera aurrera ateratzeko beti kontra egiten genuela, kasualitatea oraintxe bertan, naiz eta aukerak eduki, naiz eta zuek pentsatu aukera daudela, ikusten duzue, maiztasun bategatik, esan genizuela hori beste modu batetan kudeatu zitekela, eta guk uste genuela beste modu batetan kudeatu behar zala, maiztasun horregatik kontra bozkatzen duzue. Orduan pixkatxo bat, hemerotekari begira eta hausnarketa puntutxo bat emateko. Jake batetan mandoztasun positiboa, Ditzaia, inork, nik eskertzen dut gure gestio onartzea. Bosketara pasatzen gara. Esleipenaren alde, esleipenaren kontra, abarkatu eta abstentzioak. Ez dozu boskatzen. Bale. Amaika baiezko, 7 ezezko eta Joanaren abstentzioa. Onartua gelditzen da. Bale, 5. puntua. Margulete E4 poligonoaren baitan dagoen labea dohainik hartzea, onartzea. Debabaiarako industrialdea enpresak Markuleteko E4 poligonoaren baitan dagoen labea jabego osoan eta dohainik eskualdatzea proposatu zion udalari. Ondasunak ez du inolako kargarik. Udal zerbitzu teknikoak egin dituzte araudiak eskatzen dituen txostenak. Horiek horrela, Hirigintza Transizio Ekologiko eta Mugikortasun Batzordeak honako erabaki hau hartzea proposatzen di udalbatzarrari. Lehenengoa, onartzea, ondasuna dohainik eta karga gabe jasotzea. Bigarrena, dagozkion izapideak aurrera eramatea, ondasun horren jabetza eskuratu ahal izateko eta horko gastuak udalak bere gain hartzea onartzea. Hirugarrena, ondasunari jabari publiko izaera aitortzea, kultura eta historiarekin zerikusia duten jardueretara bideratuta. Laugarrena, ahalmena ematea, alkate lehendakariari edo legez ordezkatzen duen alkateordeari aipatutako agiria sinatzeko eta bertan adostutakoa gauzatzeko egin beharreko izapideak burutzeko. 5. Ondasuna udal inventariora atxikitzea. Berba baten batekin nau, gure dau. Boskatzera pasatuko gara, teila labia dohainik guregan hartzearen alde. Teila labia dohainik hartzearen aurka. Teila labia gure gain dohainik hartzean abstenitzen dienak. 10 baiezko eta 7 abstentzio. Onartua gelditzen da. Seigarren puntua. AE 59, osasungunea esparruan plan berezia behin betiko onartzea. Tokiko Gobernu Batzarrak 2024ko otsailaren 15 egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean ontzat ematea AE 59 osasungunea esparruaren hiri antolamenduko plan berezia. Aipatutako dokumentua jandaurrean jarri da eta hartarako emandako epean ez da aurkeztu alegazio idatzirik. Horiek horrela, Hirigintza Transizio Ekologiko eta Mugikortasunaren Batzordeak honako proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea AE 59 osasungunea esparruaren hiri antolamenduko plan berezia. 2. Agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari dagokion erregistroan gorde dezan. 3. Indarrean sartu dedin, behin betiko onartzeko erabakia argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta lurralde historikoaren edapen handina duen egunkarian edo duten egunkarietan. Matematik berri hartu gure hau? Ados, hau batez onartzen da. 7. puntua, 2024ko lanpostuen zerrenda aldatzea.
Udalbatzarrak 2024ko martxoaren 5ean egindako osoko bilkuran erabaki zuen 2024ko lanpostuen zerrenda eta langileen plantilla organikoa onartzea. Lanpostuen zerrenda etengabe eguneratu behar da, une oro izan dadil udal honetako antolaketa beharren benetako adierazpidea. 2024ko maiatzaren 21ko negoziazio kolektiboaren ondoren egindako proposamena eta espedientean jasotako txostenak ikusita, pertsonen batzordeak akordio hartzea proposatzen dio udalbatzarrari. Lehena, onartzea 2024ko lanpostuen zerrendaren aldaketa. Bigarrena, zentzu berean egokitzea pertsonalaren plantilla organikoa. Hirugarrena, onartutako agiria Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea eta haren alde bat bidaltzea dagokion administrazioari. Hitzartzerik? Ander Garai. Bueno, nire azkenengo hitzartzea horkoa. Puntua babestuko dugu. Hau babestuko dugu, 7. puntua, aldaketekin generalian ados gazelako, ez? Proposamen ezberdinak daz, eta askokin ez dut danak aztertuko ez, baina bai aipatziarren C2 postuak iraungita C1 postuak sortzeak ingustizadoz gaz, aurreko legealdian indako berrantolak eta azterketaren barruan hori aurre ikusten zalako, eta uste dugu oso egokia dela, kudaketa administratiboko teknikari postua sortziak inbe ingustizadoz gaz, uste dugu kontu hartzaietza momentu honetan azpidimensionauta dauela eta ondo etorriko dela postua sortzia, eta orain arte sortu espada, bertatik etzalako ikusten izen zan, oino ematen dau baietz, kontu hartzaietan ikusi dela, eta posten gara. Diskrepantzia txiki bat badakagu, baina, uste guzti nahiko indarrik daukonik aldez bozkatzeko, eta da, irigintzako haute postuan aurreko legealdian onartu zan irekitzia EAeko funtzionario guztiei barne promozio bidez emateko aukera, eta hori kentzen da eta irekitzen da guztiei, ez? Onartu zen aurreko legealdian aldaketa hori irekitzia EAeko funtzionario guztiei hau batez onartu zen, oinguan aldatzen da hori, horrekin ez gaz guztizadoz, baina, ez dugu, esan duten moduan ez dut uste garrantzia nahikorik daukonik hau ez besteko, ez? Bestela generalian proposamenakin bat egiten ditugu gehienetan, eta orduan alde bozkatuko dugu. Eta aprobetxauko urrengo puntuaren gainean bi hitz bakarrik esateko da, urrengo puntuan ez dugu babestuko, abstenitu ingo gara, bozkatzi eskatuko testo hitzartzerik hartuko, baina oin esplikauko dotelako, hasieratik esan dugu gu ez gazela ados plantilla organikoan komunikazioko postuarekin, eta zelan hemen bebai badoien, abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Sorpresa. Gaur eguna sorpresaz beteta dugu. Gehien bat, pizkatxo bat bai hemerotekara joko dut. Hemerotekara baino gehiago egin dugun ibilbideari pizkatxo bat mentzioa ingotzat. Egon ginen hemen luze eta zabal diskutitzen otsaieko plenuan RPT-ari eta plantilla organikoari buruz, eta zuen kontrakotasuna jarri zenuten mai gainean bazegoelako bere egunean txosten bat nun esaten zauen gauzak ez zeudela ondo, eta horretan oinarritu zinun zure argudiategia. Nik eta behin esan inbeharra dau, argudiategi hori garbisa zala, argi zegoelako 2021 garren urtean Eusko Jaurlaritzak akats batzuk ikusi zituelako udaletxe honetako plantilla, RPT-an, barkatu, abenduan, 2022ko abenduan horrela jakinara zizion udaletxe honei, eta urte horretako RPT-a onartu egin zen hemen ude plen honetan. 23ko martxoan
bai interbentziotik eta bai idazkaritzatik notatxo batzuk jarrita denborarik ez zutela eduki hori aztertu ahal izateko. Hortik aurrera, 2024ko otsailean aurten ekarri genuen ona urte honetako 24ko lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoa berriro ere, eta han berriro ere atzematen ziren akats batzuk, Eusko Jaurlaritzak esan zizkigun akats batzuk, ziala aurreko urtietan zeuden akats berberak. Eta kasu honetan, txosten batzu, beste txosten batzuei kasu eginda, aurka bozkatu zenuten. Aurka bozkatu zenuten, horretan argudiatuta, aurretik alde bozkatu zenutenean. Baina argi utzi genuen gauza bat. Zuk eskatu zenigun usteko, ustailer arte, esaten ginen ustailera ekarri nahi genuela, ustaileko plenora ekarriko genuela dana zuzenduta, eta usteko ez egiteko, lanpostuak horra irian egoteko, eta tartian bazeuden beste lanpostu batzuk, zuk esan dozun arlokuak, ogasuneko arlokuak, sartuta genuzkan errepetean, baina ez zitzaizkizuen egoki iruditzen egun horretan. Lan mardula inostien, ekaineko plenuan, ez ustailean, onartuko den lanpostuen zerrenda hori guztiz zuzenduta dago. Guztiz. Eusko Jaurlaritzak 2021etik egindako zuzenketa eskariei egoki erantzuten zaio, eta haiekin egin den kontrastean ere, Eusko Jaurlaritzaren kontrastea daukolako lanpostu zerrenda hau, egoki ikusten dute eta guzti zuzenduta dator. Bestelako aldaketa batzuk ere, barne bildu ditu aldaketa hauek, lanpostuen egokitzeak, titulazioak, sarrera moduak, eta zenbait kasuetan lanpostu batzuk amortizatu egiten dira, baina beste batzuengatik ordezkatu egiten dira, egokitasunari begira. Eta guzti honekin, berriro behungonaz lehengora, hemerotekara. Zuen jarrera beste behin, traba eta salaparta egitea izan zen aurreko otsaileko plenuan. Zuen aurreko legealdiko gestio penagarrian ere ustez estaltzeko, eta ara, markatutako epeetan egin beharrean gestio lan eta tekniko lan nabarmena eginez, hilabete bat lehenako dakarkigu errepetea ekaineko pleno honetara. Eta berriro ere, aurrekoan esan dizudan berdina, esan genuen egingo genuela, eta egin dugu, hilabete bat lehenago. Berriro ere, dauko zuen mantra horrei buelta emanez, eta gestioa usteot ez dugula antxartu egiten. Orduan, honek ere demostratu egiten du. Ez daukete... gero gehitu inbarzaio, gure planean dagoela, 24eko dana zuzenduta dagoela, eta dana zuzenduta egonda, edozein modifikazio egin beharra baldin badago, askoz be azkarrago erantzungo diogula errepete egoki bat eukita, eta hori, zu ere horren jakitun zare, eta dana jun behar dan moduan joan da, aterako ditugu oposaketak, aterako ditugu lanpostuak aurrera, eta uste dugu saietuko garela eta lortuko dugula behin-behinekotasun tasa 38an dago, eta uste dugu 8%ra gerturatu ahal izango garela, beti ere legeak baimentzen dituen mugetara egokituta. Orduan, besterik ez, zoriondu berriro ere lan tekniko bikaina egin duten gure zerbitzu teknikoei, guztiei.
boskatzea eskatzen da, edo hau batez onartzen da. Eskatu behar da, bale. Bueno, ni bai nire partez, sorionak lantalde teknikoari eta sorionak pertsonalean lan egin dozuen zinegotziei. Ados, hori izan da, boskatzera pasatuko gara. Lanpostuen, 2008ko lanpostuen zerrenda aldatzearen alde, hau batez onartzen da. 8. puntua, 2008ko plantilla organikoa aldatzea. Udalbatzarrak 2008ko martxoaren 5 egindako osoko bilkuran udal honen 2008ko ekitaldirako lanpostuen zerrenda eta langileen plantilla organikoa onartu zituen. Plantilla aurrekontua onartu eta gero aldatu ahal izango da indarrean dagoen urtean hauei erantzuteko. Zerbitzu berriak ezartzea, hurrengo urtealdirako gerora ezinak diren zerbitzuak handitzea, kentzea edo betzea, bai eta barneko administrazioa antolatzea. Lanpostuen zerrendan egondako aldaketetara egokitu beharra dago plantilla organikoa. 2008ko maiatzaren 21ko negoziazio kolektiboaren ondoren egindako proposamena eta espedientean jasotako txostenak ikusita, pertsonen batzordeak honako erabakia hartzea proposatzen du. 1. Onartzea 2008ko urtealdirako plantilla organikoa aldatzea. Funtzionarioei, lan kontratuko langilei eta behin-behineko langilei erreserbatutako plaza guztiak hartzen dituena. 2. Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea onartutako agiria eta ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Baten batek hitza hartu nahi du? Bueno, boskatzera pasatzen gara, 2008ko plantilla organikoa aldatzearen alde. Aurka? Abstentzioak? Hamar baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 9. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea denez aurrera, eta 10. mozioa egin dugunez, pasatuko gara, 11. puntora, galderak eta eskaerak. Baten bat, bai, Joana? Bai, bueno, ni dauzkatitz batzut, Andoni Arrate-Bilentzat. Joan San Asteartean, kulturako batzordean komentau ginuan, eskatu ginuan, mesedez pasatzeko San Juan Jaixetako programazioa guri lehengo komunikabideetara pasatu baino lehenago, eta ez da izan horrela. Atzo egin zinuten komunikabideetan aurkezpena, eta nik gaur guardixan jaso dut programazioa. Ez dakit. Zure taldeak biziki protestatu zuen aurreko legealdixan. Komunikabideek jakin baitzuten udal gobernuan hartzen ziren erabakien berri. Orain bezala, ez? Andoni Arratibel. Bai, batzordean ustot goitik bera azaldu zela egitaragoa, baina goitik bera puntuz puntu, ordut egita guzti. Ez dut bukatu. Batzordean izan egunean zakogun borradore bat, gaur itxida egitarago zua. Atzo prentzan aurkeztu zena zan borradore bat. Batzordean aurkeztu zen iguala. Sin más, argitziarren, bale. Eta, ja, aprobetxauta nire hitzartzia, eskerrak emutia udal langile eta teknikarizei San Juanetan aurrera eramatieko inako lanagaitxik, eta batez be, eskerrak emutia parte hartzen dauen eragile guztiei, aurtengo egitarau potentia prestatzen laguntziaren. Auzo jaixetan bezala, herriko jaixetan be presente egotiaren, arrasate kulturaz bizitzeko eta ezitzeko ezinbestekoa dielako. Bai jaixetan parte hartzen dauen eragileak, eta zuzenien parte hartzen dauen ez dauen eragileak bai. Honekin batera, herritxarrak ekintzetan parte hartzera animetan ditugu, eta inolako eraso bako jaixa gizetia espero eta gura dugunez, hemendik, udal gobernutik, ondo pasau San Juanak, eta disfrutau. Eskerrik asko. Barkatu, Andoni, baina bai, programazioa zuk irakurri zinuan, puntuz puntu, galdetu ginuan aberdia hori zan, ez ondiokan ordu batzuk aldatzeko eta zen, eta eskatu ginuan, mesedez,
gu irakurtzeko, porque gauza bada, zu batzordean banan-banan esatia gauzak, zu daukozu papelian irakurtzeko, guk ez. Horregatik eskatzen ginuan programazioan lehengo eukitzia, komunikabidea baino lehenago guk eukitzia, irakurtzeko guga batzordean kidiak ez dakit. Beste galderarik edo eskaerarik? Bueno, ondo esan duen bezala Andonik, ondo pasau San Juanak, eta eskerrik asko.